Eugenia Arrizabalaga, Eusko Abertzale taldetik daukazu hitza. Eskerrik asko, Tellería jauna. Agerraldi eskaria egin duten taldeek, beraien agerraldi eskaria hain zuzen, Podemos eta EH Bilduk, aberasgarri modura kalifikatu dute Gurasos elkartearen ikerketa ezagutzea Zubietako erraustegiaren inguruan. Izan ere, bitaldeentzat Tapia sailburuak emandako azalpenak ez ziren nahikoa izan beraien hitzetan. Eta guri berriz alderantziz gertatzen zaigu. Gura ustez Tapia sailburuak argi utzi zuen batzordera etorri zen hartan, eta baita beste hainbat aldiz ere, Zubietako valorizazio planta abian jartzeko prozedurak eta espedienteak ondo beteta daudela. Eta aldiz, azken 4-5 urtetan, Gipuzkoako batzar nagusietan gehiengo demokratiko zabal eta zilegiak onartutako hondakinen kudeaketarako sistema bera, gehiengoz lurraldeko mankomunitateek hartutako erabakiak, eta Gipuzkoako Foru Aldundiko gobernu demokratikoak erabakitako hondakin politika torpedeatzen ibiltzea beste afanik ez duen elkarte baten iritzia ez zaigu bereziki aberasgarria iruditzen. Hala ere, ez dugu egingo Gipuzkoako batzar nagusietako azken ingurumen batzordean EH Bilduren mankomunitate eta Gurasos elkartearen arteko estrategia mankomun eta erasokorra arrazoi osoz salatu zenean, batzar nagusietako oposizioko talde nagusiak egin zuena, entzuten ari zen egia gustoko ez, eta altza eta aldegin. Guk ez dugu aldegingo beste pairamen klase bat daukagulako. Horrek ez du ordea esan nahi egiak diren bezala esateko asmorik ez degunik. Egi bat, akaso Gurasosi gustatzen ez zaiona, esandakoen hitzen arabera behintzat, baina egia dena zuen estatutuetan argi agertzen da eta argi geratu izan da hasieratik elkartearen helburua Zubietako Gipuzkoako erraustegiaren eraikuntza ezinezko egitea dela. Eraikita dago, martxan dago, argindarra sortzen ari da 45.000 etxeentzat adina argindar eta gainontzeko azpiegiturekin batera pigrugat ezarritako hondakinen kudeaketa eredua izten ari da. Beraz, ikuspuntu horretatik begiratuta, Gurasos elkartearen helburuen eta estrategia osoaren porrota agerian geratzen da. Eta badirudi, estatutuen arabera elkartearen beraren leif motifa edukirik gabe geratu dela. Bigarrengo egia. Azken urte hauetan dozenaka errekurtso ezarri dituzue. Ezarri ditu Gurasosek dozenaka. Errekurtso administratiboak, helegite judizialak, salaketa penalak fiskaltzaren aurrean denetarik. Gaurkoz, guztietan, esesko borobila jaso du Gurasosek. Helburu bakarra izan dezue beti, oztopatzaile izatea. Gipuzkoako batzar nagusietan adierazitako borondate demokratikoaren nahia oztopatzea. Salaketetan eta fiskal eta epaile artean ibiltzea, desde logo nik ez dut inola ere gustukoa, baina badirudi batzuei ikaragarri gustatzen zaiela horrela ibiltzea. Hainbeste errekurtso helegite eta salaketa jartzeko, beste hainbeste akats, irregulartasun eta delitu antzeman beharko zenituzten, ezta? Alegia, GHK-ko teknikari eta arduradunak benetan tontotzat hartu dituzue. Bestela nola ulertu, zuen araberako kontuak atera eta beti ere jakina, hainbeste ustezko akats, balizko irregulartasun eta irudizko delitu egin izana. Ez ote da alderantziz, ez ote dago itxukeria eta tema harrigarria eraso judizial guzti honen atzean. Edonola, Gipuzkoako hondakin kontsortzioari denbora eta esfortzu galtze handi bat eragitea ez ezik, beste helburu handi bat ere lortu dezue. Egundoko helburua, Gipuzkoar guztien diru publikotik 700.000 euro defensa juridikotan alferrik galduaraztea. Eta hori, domina hori, zuena da. Inolako zalantzari gabe zuen domina da hori.
Zuena den bezala, erakundeekin eta arduradun politikoekin nahikoa ez, eta langile eta teknikariekin zuzenean sartzea. Langile eta teknikariak seinalatzea eta salatzea. Komillak, egunkari batetik hartuta. La Fiscalía archiva la denuncia de Gurasos contra el consorcio de residuos. La Fiscalía de Guipúzcoa entiende que no se da ninguno de los 15 delitos que menciona la denuncia. Hau, endala hiru bat asteko kontua da edo bi. Y menos que sean incardinables en los tipos penales que dice: la plataforma atribuía responsabilidades de índole personal y penal contra determinados trabajadores y funcionarios, en concreto contra la interventora, además de contra los responsables políticos, evidentemente. La Fiscalía rechaza también estas denuncias, también estas, que deben ser fruto de la obsesión, porque si no, no se entienden. Pero, mientras tanto, han provocado malestar y temor en personas y en familias concretas, y probablemente han pretendido mediatizar el trabajo de la interventora de GHK, lo cual en sí mismo ya es muy grave. Hirugarren egia, Zubietako ingurumen zentroa martxan dago, bere azpiegitura guztiekin, ingurumen baimenen, industria baimenen, espedienten eta abarren arabera. Orain aste gutxi, Gipuzkoako Batzar Nagusietako ingurumen batzordeko kideak bertaratzeko aukera izan zuten. Eta nik batzuekin hitz egin nuen, eta oso interesgarria iruditu zitzaiela esan zidaten denak. Eta beste gauza bat ere esan zidaten, EH Bilduko batzarkideak ez zirela agertu bizitaldira. Behar bada porrot politikoaren lekukotasuna ematen duen eraikina handiegia delako. Laugarren egia. Dramatizazioekin aspertuta dago jende gehiena. Ez dut esango jende guztia, baina bai gehiena. Gehiegikeriekin gogaituta. Jendeak arazoei irtenbidea eman diezaiegula nahi du. Kasu honetan, hondakinei irtenbidea. Irtenbide modernoa, garbia, jasangarria, segurua, herrialde garatuenetan ematen denaren parekoa. Eta ez, alferrikako liskarretan tematuta eta trabatuta etengabe ibiltzea. Benetan usten dugu hala dela. Azken asteetako dramatizazioa hondakin industrialena izan da. Hain da erraza titular astoragarriak egitea, edozeinek asmatuko luke, baita neuk ere. Oso erraza baita, adibidez, Zaldibar Zubietara esaten zuen bat. Eta aldiz, hain da zaila, pigruga, hau da, hondakinen foru araua inork irakurtzea. Si la gente hubiera leído el PIGRUC, sabría que los residuos industriales a los que se hace referencia son básicamente los que están recogidos en la norma foral. Desde el principio, desde su aprobación, residuos asimilables a urbanos de gestión pública de las mancomunidades, rechazos de las plantas de clasificación y valorización de distintos residuos, plantas generalmente diría yo que públicas, todas ellas. Residuos que solamente tienen una alternativa, si no es la de la incineración, y que es muchísimo peor, el ser depositadas en vertederos. Lodos de fecales, tras el tratamiento en depuradoras, todas ellas públicas, por cierto, y escorias del propio proceso que admiten más incineración. Y eso es todo. Lo demás son obsesiones y titulares que pretenden seguir alimentando la leyenda. Mamu beltzaren kondaira zaharra hondakinen kudeaketara moldatuta. Gaurkoan ere, kondairaren beste kapitulu bat entzun behar izan dugu. Eta seguruenik entzuten jarraituko dugu, baina pairamen handiarekin. En fin, dena den, hemen zaudetenez ez nuke nahi galdera bat egiteko aukera alferri galdu nahi. En febrero de 2020, es una pregunta que se basa exclusivamente en la curiosidad que me surgió entonces y que me ha solido resurgir en más ocasiones desde entonces. En febrero de 2020 ofrecisteis una rueda de prensa sobre la que pudimos leer, estos son comillas, que Joseba Belaustegi y José Mari Iceta han anunciado que van a iniciar una campaña de presión, tal cual, una campaña de presión al grupo Meridian, así como a las familias, en su mayoría noruegas, que han confiado sus ahorros a este grupo. Kontutan hartuta Norvegian 5 milioi biztanle daudela, 20 valorizazio planta baino gehiago dituztela. Ez dut galdetzeko aukera galdu nahi zertan. Geratu zen, Norvegiar familiak presionatzeko saiakera, nola presionatu zenituzten zenbatek erretiratu zioten finantzaketa Meridian delako taldeari. Diot, galdera benetan kuriosidadean oinarritutako. Eskerrik asko.
Ba, 19 izango. Berdin zait. Eskerrik asko, Arrizabalaga andrea.